Garaizaztia mundu ez zitakoen ezaugarria da, garaizazten bagara, garaizen genkez garaneko gauzak. Beraz, azteragoaz, gaurko ekitaldi hau. Ondo, entzuten da, ez? Bai. Bueno, azteko eta behin, arratzalde ondan hori, mai honetan jesarretxa zaudeten Eider Inuntziaga, Libe Agirre, Ales Gurrutxaga eta Fran Dolosor eta ganerako guztioi ere bai, gaur gurera, zuenera, hitzaldi hau entzutera etorri zareten guztioi. Urtia dira ja Bilboko udalaren laguntzarekin euskal kulturaren memoria egiteko eguna antolatzen dugula. Aurreko urtietan, antzerkia, pintura, literatura eta beste hainbat gai ikutu izan ditugu eta horren ganean ona ekarri ditugu adituak eta aditzeko gogoz gaurlez etorri den jentea. Izan be, nire ustez behintzat, badugu memoria egiteko premina. Gure herri txiki honetan, zarritzan dirudien arren atzera begira gaudela, nago hori iztela beti egia izaten, ez beti behintzat. Ez dakit berrizale egia garen, baina uste dut beti ez deutzaula iraganari merezi deben errekonozimendu osua ematen. Eta horren erakusle dalakoen nago gaur ona hurbildu gaituen gaia. Emakume kantari aintzindarizena. Izan be, uste dugu, jakin badakigula, baina dakiguna seguruena ez da horren beste eta ez da kasu honetan emakume honek merezi leukien guztia. Generoen arteko berdintasunera heltzeko oraindik bidea egin beharra dugu eta oraindik bizi dugun ezberdintasun horren asko edo gutxi horrek azaltzen du 60 eta 70ko emakume kantariren ganeko ainztura. Baina ez dakit hori da arrazoi bakarra. Orduan, euskal musika berritu eben zuten guztien artean, zenbat ote ditugu ezagutzen, ez dira bakarrik emakumeak ez duguzanak ezagutzen. Gizonezkoak eurak batzuk bai, baina beste batzuk, kaso ez horren beste. Edo behintzat ez bihar leukien beste. Eta bainot, baugu zer gogoratu, 11 gauza daukaguz gogoratzeko. Orduko hau musikariak ekarritxakua. Ze orduko musikariak ekarritxakua ez da bakarrik asko. Asko eta eder eta jakingarri bebada eta. Horretarako, memoria egiteko eta hemen gauden askoren gazte denporako kontu bat eta bi baino gehiago gogora ekarteko eta bide batez gehiago jakiteko gonbidatu ditugu, hemen eskumatera ditudan Fran Dolosor eta Ales Gurrutxaga, eta jakintzu bi hauei esateko dutenaren ale batzuk ateratzeko, Libe Agirre kazetaritza. Ez naz asko luzatuko aurkezpenetan, ni baino gehiago daukeia esateko eta, baina bai esan behar dut, Ales Gurrutxaga Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle dela, literatura irakasle, eta oraintzu, aspaldi ez dela, aspaldi ez, hilabete edo bi dela, besterik ez, liburu honen egilea da, Lorea Jainagarekin batera, liburu hau da Zornotzako udalak Onaindia bekaren emaitza eta argitaratzailea Labairu Fundazioa da. Liburu hau da Lourdes Iriondoren biografia, ez bakarrik biografia, biografia baino gehiago bere musika eta literatura lanaren kritika. Hori berak azalduko du, ni baino zertzio beto eta gero. Alesekin batera, esan dudan lez, Fran Dolosor izango dugu ezaguna, telebista kazetaritza dalako, eta, pitien edo, begien aurrean ikusten dugulako, eta honek ekarri dugu, ez ditxuri buruz dokumentala egin zuelako orain dela ja urte batzuk, eta horretaz jakindakielako eta asko. Lehen izan dudan lez,
aditu bi hauei dakien guztiaren zatia ateratzen, Libe Agirre izango dugu, orantzura arte, ondala urte arte, Bizkai Irratiko kazetaria, eta seguruena Maikatxu Bidar, bai Lurdezen eta bai Estitxuren diskuak entzongai ipini dituena urtietan zehar bere lanian. Amaitxu orduko gauza bat esan behar dut, eta da, ez da iparkezkatzea da, baina hor nunbait. Emakume kantarien ganean hitz egiteko gizonezko bidak arguz. Ez dakit hori txarra dan, baina ez dakit esango neukon ona dan, esan nahi dut. Okerren jakoak parkatu eta ondo esanak hartu, eta besterik barik, Eider Inuntziaga Bilboko udal zinegotziari emongo dutzat berbia, berak dituenak esateko. Eskerrik asko Iñaki, Frank, Libe, Alex, Sabino Arana Fundazioko zuzendaria eta jaun Andreok arratsalde on guztioi, eta eskerrik asko hemen egoteagaitik. Ore handia da niretzat Sabino Arana Fundazioak eta Bilboko udalak antolatzen dituzten jardunaldi hauen edizio barri bati hasiera ematea. Helburua argia da, eta Iñakik horrela aipatu da, euskal kulturaren memoria gordetzea, aldarrikatzea eta partekatzea, herri gisa etorkizuna eraikitzeko oinarri sendoa den memoria hori. Gaur, memoria horren kapitulu garrantzitsu bat erreparatuko diogu. Frankismoaren garairik gogorrenetan euskal musika berritu eta eraldatu zuten emakumeei. Emakume kantariak, aitzindariak gogoratzen. Izenburupean askotan ikusezin bihurtuta egon arren, han izan ziren emakume horien historiak berreskuratuko ditugu. Haiek ere, eraldaketaren parte izan zirelako. Talentua, sentsibilitatea, konpromesua eta ausardia ekarri zutelako testu inguru batean non emakumeek ez zuten beren bizitzari buruz libreki erabakitzeko aukerarik. Oztopoen, beldurren eta eskubide urrituen artean bizi baitziren. Aurten gainera Bilboko udalak martxoak 8 harira emakumeen benetako eta eraginkorra izango den askatasuna jarri du erdigunean, aukera berdintasunean oinarrituta hain zuzen. Eta 60ko hamarkadako emakumeei begiratzen diegunean, mezu horrek zer esan nahi duen ongi ulertzen dugu. Haiek musika egin zuten, kultura sortu zuten, agertokietara igo ziren eta bide berriak ireki zituzten emakumeen askatasuna mugatua zen garai batean. Hala ere, askatasunez ausartu egin ziren. Haien bidez, arrakalak ireki ziren. Euskadi aurrera eramaten lagundu zuten eta zergatik ez esan baita mundua ere. Haien ausardiari esker, euskal musika aberastu egin zen, Europako beste leku batzuetatik zetozten soinu eta begirada berriekin. Haiek gabe, haien sormen indar eta determinaziorik gabe, azken 60 urteetako euskal musika herrikoia ez litzateke ulertuko. Horregaitik gaur, Bilbotik eta Euskaditik lehen mailako sortzaile kulturalak direla aitortzeko ardura dugu. Beti egon behar zuten tokian jartzeko ardura. Gaur gurekin dira, Iñakik aipatu da, halaber euren ezagutza eta ikuspegia eskainiz, haien historia eta ondarea hurbilagotik aztertzen lagunduko digoten ahots adituak Frank eta Alex. Eta, nire eskerronak zuei bioi eta nola ez Sabino Arana Fundazioari ere urte luzeetan euskal kulturaren memoriarekiko erakutsi duen fundazioak konpromiso etengabearen gaitik, ze urtez urte jardunaldi hauek ezinbesteko gune bihurtu dira gure hiriarentzat, elkarrekin hausnartzeko eta behintzat nik neuk gaur asko ikasteko. Eskerrik asko guztioi berriro ere eta zuena da hitza. Nire txanda da ez da Iñaki. Arratsalde on hori, Fran eta Alexek hainbat gauze aipatuko dozku ez, datozen minutuetan, hainbat lan egin dabelako, eta Fran egaz hasiko gara, horre Europata aipatu izan dauz ontxe Eiderrek, eta nik jakin gure neuke Fran, lehenengo eta behin, 60 eta 70 hamarkadan kokatu behar dugu emakume honek, zelako giroa egoan iparraldean. Bera
han jaio zan, ez da, ez ditxu. Hasi baino lehen, aipatu du Iñakik, bi gizon dela hemen emakumeak Hori be bai, hori be bai. baina egia da, nik ez diot hortan arazorik ikusten, alderantziz uste dut, haien zerbitzuko ere badakigula ematen, eta hori da egiten duguna. Eta aipatzen baituzu, giro hori, eta pixka bat grafikoki ikusi alizateko ere, ekarri ditut zenbait disko, vinilo eta kasete bat ere bai, oso gutxitan ikusten dire olakoak, orain, eta, bueno, aipatzen da, ez dakit aholku emango nuke, moda ez jarraitzea, ze hau vintage moduko zerbait da orain, baina ongi gordetzen baditugu, moda ez badugu segitzen, noizbait berriro modan edo aktualitatera edo itzultzen gara. Eta zure galderari erantzuteko, Ipar Euskal Herrian nolako giroa zen orduan, Hego Euskal Herrian baino asko zobea askatasuna zegoelako, hemen frankismoa bete-betean pairatzen zelarik. Frankismoa eta zentsura. Eta orduan horrek, gainera zentsura oso txarra zen, batetik hori pairatzen duzulako, baina batetik horrek pizten delako autozentsura. Eta orduan hori da, Maitei Dirinek adibidez, hemen Lourdes Iriondo eta Iztitxu aipatuko ditugu, baina Maitei Dirin ere kantari bizkaitarra, orain duela urtebete hil baitzen eta Ugaon jaiotakoa, arek aipatzen zuen, okerrena artistentzat autozentsura izaten zela ze. Ja zure sorkuntza mugatzen duzu hasieratik. Gizona izan, ala emakumea, baina ja ez dago molderik aurrera egiteko. Eta hori oso txarra zen, bereziki, Iriondo eta Iztitxu bezalako artistentzat, ze askotan galdetzen didate, zergatik aipatzen duzu hainbeste Iztitxu. Eta nik erantzuna oso simplea da, teknikoki hemen hoberenetakoa izan zelako. 6 oktaba terdi menperatzen zituen, eta molde horretan oso jende gutxik kantatu izan du. Eta aditu batzuek adibidez aipatzen dute, ez Euskal Herriko kantari hoberena edo hoberenetakoa, baizik eta mundu mailan ere. Eta askotan ez dugu neurtzen nolako aberastasuna dugun gure herrian bertan, Euskal Herrian bertan. Nik askotan aipatzen dut, ez ditxu espainola edo frantsesa edo amerikarra izan balitz, telesail bat izango zuen serie bat Netflixen. Hori horrela da. Baina euskalduna zen, eta orduan beste motako bide bat, bizi bat, egokitu zitzaion, kolpeak, momentu onak ere bai, eta ibilbide ederra, baina azkenean, Netflixen serie bat ez, baina dokumental bat bai, egin genuela 2017an, eta alde horretatik ere eskerrak eman nahi dizkiot hemen Carmelo Vivancori, ze ari eskerri izan baizen dokumental hori, ze dokumental bat egitea badakizuen mirari bat da, gaur egun ere olako lanak egitea, eta orduan Iztitxuk merezi zuen horrelako aitortza, azkenean jendeak ez du ahaztu, familiak ez du inoz ahaztu, lagunek, musikazaleak, baina urteak pasatzen dira, eta eskerrak horrelako ekitaldiak egiten direla, horrelako ekitaldiek edo gure ekimenek bide ematen dute liburuak edo biografiak egiteko, dokumental bat, edo telebistan saio bat, erreportai bat, irratian ere bai, eta hori beharrezkoa da, pixka bat gurea baloratzeko, eta kasu horietan, adibidez, artista handiak, euskaldun zintzoak, eta arteari asko eman diotena, baina baita ere euskarari eta Euskal Herriari batasun bati ere, sakonduko dituguna gauza guzti horiek, pentsatzen dut galdera bat baino. Ez, esan duzu, sasoi horretako, zerrikusi handia edukieben nebarrebak zebera, eurek ziren 11 nebarreba, ez da? Hori da. Eta hor badauz beste batzuk gutz eta batzuk oso ezagunak. Bere ibilbidea zerrikusia izan eben, ez da? Horrek nebarrebak. Konta iguzu aprobetatu. Nik uste dut Iztitxuren kasuan oso interesgarria dela, ze aria egiten duelako Bizkaia eta Lapurdi artean, eta lotzen ditu Euskal Lurraldeak, hainbeste, maiz beti, ez dakit, zatiketa jasaiten dugu, eta askotan zatiketa guk Euskaldunek eragiten edo sustatzen dugu are gehiago. Erdaldunek hori egitea, logikoa
horrek logika dauka, baina guk oraindik gehiago sustatzea, nik ez dut ulertzen. Hori ez da nire buruan sartzen, eta euskararen bidez, euskal kulturaren bidez, kantuaren bidez, hoiek, Robles Arangiztarrek lortu dute umorearen bidez ere, bai? Askotan aipatzen dute kantua, irria eta Euskal Herria. Eta badugu ere umorearen beharra, askotan oso serioak gara euskaldunak edo, eta behar dugu ere pixka bat, umore pixka bat eman gure bizian, eta horiek lortu dute, eta uste dut garrantzia handiko familia dela, ekarpen handia egin dutelako, bueno, bi hitzez, aita Manu Robles Arangiz Euskal Alderdi Jeltzalearen diputatua izan dakoa, ELA sindikatuaren sortzailea, ama arratiarra zen, eta oso ongi kantatzen zuen ere, Maria Luisa Bernaolak, eta gero zuk esan duzun bezala, 11 aurride, orduan gehienak hemen jaiotakoak, Begoñan, eta gero frankismoaren gatik ihes egin behar izan zuten, eta 3 gazteenak Lapurdin jaio ziren, Ugutz 1939an La Rosere ospitalean, Eusko Jaurlaritzak zeukan gudariak, eta aurdun zeuden emakumeak, eta zauritutako gudariak, aurdun ziren emakumeak, eta aterpetzeko bidarten, Ugutz han jaio zen, eta gero Beskoitzen, herri oso euskaldun batean, baserri bat erosi zuten, leku eder, eta han jaio ziren Iker eta Estitxu. 41ean Iker eta 44ean Estitxu, ekainaren 6an, kasualitatez, Normandiako desembarkoaren egunean. Orduan, olako gauzak. Eta gero joan etorrian bizi izan dira, Lapurdi eta Bizkaia artean, lotura eginez, artearen bidez, umorearen bidez, eta gero Gutzek ere, oso famatua izan zen hemen Euskal Telebistan, eta gero jatetxe bat izan zuen ere denbora luzean hemen, eta artistikoki aipatuko ditugu soroak laukotea, ez ditxuren anai zaharrenek soroak laukotea sortu zuten, eta aizpa nagusienek Ainara laukotea. Eta orduan giro horretan hasi zen Estitxu gazteena, eta gero horrek biztanda eragina izan zuen. Ama kantaria, aizeko kantaria, aizpa zaharrenak denak kantuz, denak gitarrarekin, gainera euskal kantu berriaren sortzaileak, berritzaileak, haiek izan ziren. Egia da askotan, guk Michel Abegerri aipatzen eta gora aipatzen dugu, baina Michel Abegerrik berak aitortu zuen, hasi zela gitarrarekin euskaraz kantatzen, soroak laukote entzun zuelako. Beraz, hor zuzendu behar dugu erabat, hemen gitar batekin euskaraz hasi diren lehenak kantatzen, soroak laukoteko kideak izan ziren, beraz, Robles Arangiztarrak. Eta gero, giro horretan onditu zen Estitxu, orduan biztan da, horrek eragina dauka, zuk onduan bali maituzu beti kantariak eta gitar joleak, eta baina ikusi zeduai zuen, berez, nik uste dut, gero enuen ezagutu, bere familia osoa ezagutu dut, baina ni hasi nintzen lanean, hiltzen jadanik. Oso gazte ganera. Bai, 28 urtetan gaixotasun batengatik, eta hemen Basurtuko ospitalean nintzen, 28 urtetan, eta 20 urtez, 15 bat disko, gehienak hemen daude, eta 15 bat disko grabatu zituen, eta arrakasta handia izan zuen, bai Euskal Herrian euskaraz, eta niri oso deigarria egiten zaitere, gaztelaniaz ere Bilboko edo Bizkaiko giro erdaldunean ere, eta baita ere frantsesez Baionan. Eta hori oso gutxik lortzen dute, erreferentea izatea, kasuriko berenean ezagutzen zaituzte euskaraz pixka bat eta gaztelaniaz oso gutxi edo alderantziz, baina 3 giroetan 3 ezaguna izatea eta gaztelaniaz ez bakarrik hemen, baizik eta Ego Ameriketan ere bai, eta azkenean pasatzen toki guzietan beti arrakasta handia lortu zuen bere ahotsari esker, aipatu dut, 6 oktaba erdi, eta gero timbrea. Bere gakoa, bere sekretua, azkenean mila buelta eman dezakegu, duenik hitz egin dezaket asko, zuk nahastu beharko duzu. Ez, hor, ahotsa aipatu duzu. Baina ahotsa izan zen eta timbrea. Eta bere timbrearekin lortu zuena Estitxuk izan zen, eta Guk Maria bezalako kantuekin izan zen, jendea unkitzea.
Hori, Azkenean justo gakoa- hori galdezan hori da. joan, Agur Maria. Bai, Agur Maria, hor batasuna aipatzen deu, zelako letrak izate ziren abesti horretan. bai. Zer, Euskal Herriaren batasuna gehien bat aipatzen dugu Agur Marian, Bai. eta ez dakit, nondik nora joan ziren bere... Bueno, jadanik orduko ikusten zuen, arek ari bat segitzen zuen, Euskal Herri Jeltzalearen aria, aitaren ondoan, familiaren ondoan, gero egia da familiaren parte bat ere ezker abertzalekoa dela, baina oso ongi eraman dira beti elgarrekin, hori aipatzen diate beti, baina gero ikusten zuen, nolako giro txarra zegoen frankismoaren gatik alde batetik, eta gero Euskaldunen artean ere, eta badakigu, eta orain ere, eta badakigu, eta zenbait kontu ez ditugu zuritu oraindik hainbeste urten buruan, eta arek ere zuzenean pairatu zuen, bai frankisten zentsura, adibidez Madrilera gonbidatu zuten Televisión Espainolaren eta saio batera, gainera pena handia ematen dit, eta hor aipatzen da, grabatu egin zen kantua, eta gero ordena etorri zen, moztu izan behar zela, eta orduan hor, eta gero pena ematen ditze, hor erretan parte hartu zuen Jose Maria Inigo kazetari bilbotarrak, eta nik deitu nion jakiteko, ez epaitzeko urte asko pasadira geroztik, eta hemen bizi zen, eta nik ikusi nahi nuen, eta ez zidan erantzun nahi izan, eta handik denbora batera hil zen, eta sekretua edo zergatik ze gertatu zen zehaz, ez dugu jakin ahal izan. Hori alde batetik zentsura, baina baita ere boikota izan zuen, eta nik daukat Ugutz anaiak emandako gutun bat, eskutitza, ez ditxok idatzia, eta aipatzen zuen, hemen dirua dago ekartzeko, zeharek bazekien zen maila zeukan artistikoki. Eta ikusten da, hemen ez dago dirurik Euskaldunak laguntzeko, musutruk aritu garelarik denbora luzean jendea laguntzen, gauza asko egiten, autonomia estatutuaren aldeko kanpaina egin zelarik, sintonia egin zen, hori ezkitxuk egin zuen, gero Euskal Herri Jeltzalearen mitinetan eta parte hartu zuen, eta laguntza handia eman zuen, eta gero gauza horiek hor gelditu ziren nolabait, eta baita ere boikota eta gutun eskutitz horretan aipatzen du, ja orduko ezker abertzaleak eskua zeukan jai batzordetan edo konparsetan edo garai horretan, eta arek erraten zuen, hori, haiek ere boikotatzen dute. Orduan, alde guzietatik izan ditu pixka bat kolpeak edo laguntzarik ez behintzat, eta pixka bat hori. Bueno, apurtxo eta arnasi hartzean itxikotzeko Franeri, ze berbata dabil eta... Ni guztu bat demonio harin nintzen entzuten, Bueno, Alex, Zugez eta Lourdes Iriondo jarraituko dugu. Zelan hasi zen Lourdes Iriondo? Xabier Leteren emaztia zen, bere bai gitarra bategaz eta musika, familian musika... Eguan, bai hor badauz bere lehen Zugez berbetan egonaz, baina... Euskeraz abestuten eban, bai esan euskal zalea. Hor... Goitik hasi gara, Goitik hasi gara. Ez, bai. Apur bat arraroa da, ez da? Esan dezagun, bai, nola, gai oso interesgarria da gainera. Aspaldi ez dela galdetu zidan, holaxe, zornotzan egun batean, oraindik erantzutea lortu ez dudan galdera bat egin zidan pertsona batek, eta galdetzen zidan, Lourdes Iriondoren kasuan, ze iritsi zen? Kantura euskaratik, edo kantutik euskarara, oda, kantari hasi zen eta gero euskaraz hasi zen, edo euskaraz ari zen eta gero hasi zen kantari, nola da prozesua? Ez daukat oraindik oso argi. Bueno, Lete geroago dagoela hori segurua da. Gaur Lete oso ezaguna da, baina hau izango da ipatuko dudan aldi bakarra uste dut, baina Xabier Lete etorri zen gero. Lourdes Iriondo kantari hasi zen 74an. Pentsa ze goiz den, oso garaiz da. Egia da, kasualidade bat ematen du, baina Stitchuk, Maite Idirinek eta Lourdes Iriondok lehen diska, lehen EPA, zer horten bakizuen nola izaten ziren, bi kantu alde batean da bi bestean, ez? Disko haiek bakoitzak bere lehen atera zuen 78an. Baina, karo, hor, sartzen da, diskoetxen historia sartzen da, ze oraindik ez geneukan sistemarik, eta bar. Lourdes Iriondo 74 ja jendaurrean zegoen. Nik uste, emakumezkoetan, ez? Oso goiz da, gainera. Lete etorri zen geroago. Lete bakizue hasi zen Estokamairun, 76an Benito Lotxundi gaixotu zelako. Gainera, albotik bezala sartu zen, ez? Beraz,
Iriondo lehenago da, kantari eta lehenago dago. Eta, karo, zeu galdetzen duzunaren arira interesgarria da, ze gaina, konparazio bat egingo bagenu, ez, Estitxuren familia, aipatu du Frankek oso ongi, ez? Ze familia, kantariak, familia euskalduna, erbestera joanak, bueno, edo behintzat, erregimen, esan nahi baita, erregimenaren menpeko lurretik ies eginak. Lourdes Iriondoren kasuan, gauza ez da horrela. Familia ez da gerra galdu duen familia bat, aita Gipuzkoako okinen... Familia honekoa zen. Familia honekoa zen, ez da zertan ez esan, bai, familia honekoa zen. Eta horrek jakina eragina dauka bere hainbat kontutan, esate baterako bihotzeko gaixotasun bat zeukan, eta operatu egin behar izan zuten, 18 urterekin harrapatu zioten gaitza, eta operatu egin zuten. Segurazko, halako operazio bat, segun ze familiatan, ezingo zen egin. Frantziatik etorritako mediku batek Kanboko ospitalean egitea ebakuntza bat, garai hartan ez zegoen Urnietako edo Donostiako edo zein familiaren esku. Horrek, mandezake horrela esan da, mandezake kritika bat, horrelako zerbait, baina ez da, Aregia, honik esango nuke, kasi kuriosoa da, eman diezagun txamponari buelta. Estitxuren kasuan, neurri batean, testu inguru horretan, Estitxu kantari hastea, esango zuen, jope, ez nahi izango ez, etxean eman dezagun, beste kontu bat da, gero zeibilbide izugarri egin zuen. Baina etxean kantatzera kasik derrigortua zegoen, hainbeste musikarirekin inguratua kantatu beharra zeukan, han ez zeukan ihes-biderik. Lourdes Iriondoren kasuan, familia honekoa, euskara galduz joan den familia bat. Bere aizpek ez dute egiten, bizi dira batzuk eta ez daukate euskaraz erraztasunik. Egoera horretan, espero altziteken Lourdes Iriondo 60ko hamarkadan, Gipuzkoako okinen gremioko buruaren alaba bapatean gitarrarekin, kantari plazan. Batzutan, galdera daukat oraindik, iruditzen zait, ez zela estandarra. Hau da, euskaltzalea, nik esango nuke baietz bera izan zela euskaltzalea. Hau da, behar bada, zagi zenbateraino familiatik iritsi zitzaion, zenbateraino artistaren kontua zetorkion, baina berak, berak kantatu zuen euskaraz eta euskaraz bakarrik. Eta euskaraz idatzi zuen aurrentzat, ipuinak eta antzezlanak egin zituen, naiz eta behar bada, igual ez genukeen esperoko zegoen familia horretan, eta zeukan klase ekonomikoarekin eta, nola esango nuke, hortan sartzea. 78, 79 bueltan, gobernadoreak, ultramoltok, frankistak, debekatu egiten dio kantatzea. Eta nire buruari beti galdera gaiztoa egiten diot, ze esangote zuen, bere familiak? Berriz diot, gerra galdu ez zuen familia bat. Zai gustatzen esate irabaziz, ez dakit. Baina, ez zuen galdu esango dut. Ze esangote zuten familiakoak? Lourdes Iriondo batera eta bestera kantari, eta Bizkaian eta Gipuzkoan kantatzea debekatuta. Nik pentsatzen dut, egongo zen baten bat, lehen guzuren bat edo, aizparen bat edo esango zuena, akatu komentario informala, baina esango zuten, zen nesesidade haizu, hola ibiltzeko. Baina berak zeukan hori, bera zen euskaltzale, bera zen kantari eta bera atera zen plazara. Eta uste gutxi aldarrikatu izan dela, Iriondoren kasuan adibidez, eta gehiagoren kasuan, baina Iriondoren kasuan arreta ematen dit, kantaria zitzen bai, baina batzutan ahaztu egiten zaigu edo gutxiago aipatu dugu, ez tok 13 ibili zen, ez da bakarrik ibili zen, ez tok 13 sortzeko lehendabiziko bileran, baldin bazeuden 3 lagun bat Lourdes Iriondo zen. Bigarren bileran, baldin bazeuden 4 lagun bat Lourdes Iriondo zen. Hirugarren bileran, baldin bazeuden 6 bat Lourdes Iriondo zen. Eta zegoen lehenbiziko egunetik. Eta Urnietan Buruntza antzerki taldea sortu zenean, zen sortu zerutik berak sortu zuen. Eta Zazpiribain, Ipar Euskal Herrian parte hartu zuen beste batzuekin, Pantxik Arranuzperekin eta Maite Irinekin eta beste batzuekin antzegoen. Zan nahi dut, eragiletza hori batzutan, ikuste, emakume igual etzaien beste onartu, susmoa daukat. Oda, bai, antzegoen edo parte hartu zuen. Bueno, baina sortu ere, batzuetan, ez toka 13 sortzailetako bat Lourdes Iriondo izan zen lehenbiziko egunetik. Batzuetan iruditzen zait, hori ahaztu egiten zaigula, ez? Eta igual ez zen espero, ez? Familiatik, edo igual espero zen beste bide bat. Berak pentsatu bat zuen seglar joatea, oso fededuna zen. Hori zetera joan, ez? Oso fededuna zen. Bertan ganea, abez bat sortu zuen, horretariko elizan. Ba, beti ibili zen elizan. Erreldunekaz. Ba, hori da, elizan ibili zen eta gazte. Horrek atentzioa deitxudoz, ez? Karo, gu daukagu Lourdes Iriondoren irudia da kantari euskaldunarena. Baina, karo, aldi berean, familian zen, nolabait, famili ekonomikoki ongi, boterez ongi zegoena, eta egoera horretan, 60ko hamarkadan, pentsa 60ko hamarkada, zertaz ari garen oraindik, ez, frankismoan. Karo, buelta ematen badiogu, bestalde, etzen hain arraroa
gerra irabazi zutenen artekoa zen familia batean, Lourdes Iriondo mesatara joatea eta gazteleraz aritzea. Hori igualetzen, karo, gaurko begietatik, egiten duzu, oi, nola izan daiteke Lourdes Iriondo. Karo, segun igual nondi begiratzen denez, ez dakit, nola ikusiko zuen, baina pixka da, ikusi dezakegu txamponaren alde bat edo bestea. Nik kasi, pentsatuz, kasi balio gehiago ematera iritsi naiz, nolabait, beragandik igual espero etzelako. Egoera horretan errazena zen emakumearek egitea beste gauza bat, eta bizitzea, eta kito. Baina ez, erabaki zuen ez. Hautatzea bide bat, plazara gertzea, ematea urtean. Bateren ez zidaderik gabe. 100 jaialditik gora, urtea joan, urtea etorri, eta hori pilo bat baino gehiago da. Frankak aipatu du, kobratu gabe, hasten ziren, gero polemika handia zen, kobratu nahi izan zutenean eta profesionalizatu. Claro, beraren gan zegoen hori. Ni hori, alderdi hori egiten zait, mirestekoa edo txalotzekoa kasik. Deserosotasun eta ausardia hori eukizana testu inguru horretan. Eta gero urteetan ere, kontuan hartu dezagun, urteetan aldea dagoela. Ze, pentsatzen baldin badugu, garai hartako kantariak. Nik uste gerora askotan gertatu zaigu, 70etako kantariak eta gelditu zaizkigu buruan asko. Eta pentsatzen dugu, asko zeuden. 74an, 75an, 76an gutxi dira oraindik. Oraindik kantagintza berriaren oso hasieran daude. Ez toka mairu sortzen da 75an, eta nik esan dut, Iriondo kantari dator 74tik. Guk hemen izenak aipatuko bagenitu, gehienak gizon naiz emakume geroago hasi ziren kantari. Eta urte gutxian asko aldatzen da egoera. Eta nik uste Iriondo da lehenetarik. Pentsa badago aldea, ez ditxu da 44koa, 44an sortua, Lourdes Iriondo 37koa zen. Eta lete ere 44koa zen, 37. Koska badago. Ez du asko ematen, baina hor 70ko hamarkadan, urte batzuk aldea da. Aldea da, 75etik 72ra aldea dago. Ja, 78ko maiatza pasa da, eta hor urte gutxian azkar gauza. Kantagintzan, eta baina idazlea be oso ona zan, ez? Eta gainera, lehen esan doztezu, atarako laster gutengo degula liburuak, ez da? Niri pertsonalki, nirea pertsonala da, niri garai hori asko interesatzen zait, beti iruditzen zait, 60 eta 70etan hor kulturgintzan aritu zen jendeak, ez da, Frankek zeiritzea baina, 60 eta 70etan lanean aritu zen jende horrek, iruditzen zait jarri zituela oinarriak gero etorri ziren gauza askorentzat. Eta askotan susmatzen dut esaldi honek balio duela kantagintzan, literaturan, baina kasik politikagintzan eta beste esparru askotan. Hor, bestalde, begibistako kontu bat esaten ari naiz, Franco hiltzelako eta frankismoa pasatzelako. Baina gauza asko daude, hasten direnak orduan ezartzen, eta gaurko hazia nolabait handago. Kantagintzan, duda izpirik gabe, oraindik jarraitzen dugu esaten kanta berria eta kanta modernoa, ze ez da bakarrik lehenengoak izan ziren edo ez, baizik estetika moderno bat bilatu zutela. Hori da euren puntua. Lourdes Iriondo minigoria joate esan sasoi horretan, ez? Pentsazazu. Eta gitarrarekin agertzea, jende askoren aztolamenturako, nola gitarrarekin, gu ohitutak den laukoteetan, otxoteetan, nola, bakarrik kantatu behar du eta gitarra espainolarekin. Eta, bai, klaro, egingo du Bob Dylan bezala, baina nola, eta Joan Baez bezala, baina mesedez, zer da hori, ez? Zetorren estetika berri bat, hasieran oso xume, eta gero oso indartsu, ez? Kantagintzan, baina literaturan ere, bai. Eta Lourdes Iriondoren kasuan, niri partikularki interesatzen zait literaturan ere, ze aurre eta gazte literatura egin zuen, eta askotan izan da, aurrentzako literatura izan da pixkat anaia txikia edo aizpa txikia izan da. Nik uste hori aldarrikatu egin behar dela, eta aurre eta gazte literatura idazleek esate dute gaizu, gu ere idazle gara, ez? Oso simbolikoa egiten zait gauza bat, ikusteko garai hori, pentsa. Guk esaten dugu aurre eta gazte literatura modernoa euskaraz hasi zela Mariasun Landarekin 1982an aurkeztu zuen Lizardi sarira Txan Fantasma, eta esaten dugu hor dator euskaraz aurrentzako literatura modernoa. Mariasun Landari galdetzen diote, eta zure aurretik zer zegoen? Piskat, Estitxuren aurretik zer zegoen? Hor zeuden Soroak eta Ainarak eman dezagun, ez? Eta Mariasun zure aurretik zer zegoen? Nork idazten zuen aurrentzat? Erantzuna da, Lourdes Iriondok idazten zuen. Lourdes Iriondo hasi zen aurrentzat idazten 70ko hamarkadan. Oraindik euskal literatur sistema modernoa sortu gabe zegoenean. Gaur egun ezagutzen ditugun argitaletxeak sortu gabe zeuden oraindik. Gaur egun,
joaten baldin bagara ikustera Lourdes Iriondok non argitaratu zituen liburuak, sinpleki argitaletxe haiek ez dira existitzen. Gero sortu ziren, beste mordo bat, ez? Ez da, euskal literatur sistema modernoa ez da existitzen oraindik. Eta Lourdes Iriondo ari da literatura egiten aurrekin eta aurrentzat. Eta ongi egiten gainera. Eta hor, 70etan eta 82 arte argitaratzen ditu lanak. Ni pozik nago, egingo diogu propaganda aztarnari, pozik nago, ze iruditzen zait, lehen justu Frankekin komentatzen ez, dokumentalak behar dira, omenaldiak behar dira, eta nik uste obra eskura jartzea ere importantea dela. Nire impresioa da, moztu luzatzen bana izan, baina batzutan iruditzen zait, bestela arriskua daukagula, omenaldietan edo denalakotan, askotan aipatzen ditugu figurak, talako trazu azkar bat egiten dugu, eta horrekin gelditzen gara. Eta batzutan kasik estereotipoak ere errepikatzen ditugu, nik uste ez gaudela salbu inor. Baina, claro, denbora gutxian, egin behar bauzu omenaldi bat, edo ekitaldi bat, edo biografia azkar bat, bi gauza aipatzen dituzu eta aurrera. Nik uste denbora pasada, orduan, aukera daukagu sakontzeko, eztabaidatzeko, detailera jeisteko, eta hortarako obrak eduki behar ditugu eskura. Ze bestela oso zaila da. Lourdes Iriondoren obra lortzea, inbidiaz akabatzen egon naiz hor behira, ze Lourdes Iriondoren obra lortzea gaur da odisea bat, aurkitu dugu bere antzezlan bat, argitaratua dagoena, 2 ale aurkitu ditugu Tolosako liburutegian, ez dugu beste alerik aurkitu. Aipatu gabe dago inon, ez dugu aurkitu beste referentziarik. Pentsa, ikusteko zenbateraino, gauzak lortzea zaila den batzuetan. Nik uste hori jendeak eskura eduki behar duela. Esateko gustatzen zait, ez zait gustatzen, edo denalakoa. Baina kantuak entzungai egon daitezela eta testuak eskura. Gero irakurri eta esate gula, oi, batzai bate gustatu, bale, ba, oso ondo. Baina beste sistemetan eskura daude gauzak. Aurten, orain hil hontan aterako dira, 2 tomotan Lourdes Iriondok aurrentzat idatzitako ipuinak, eta Lourdes Iriondok aurrentzat idatzitako antzeslanak. Tartean, inedito bat ere bai. Aztarnak aterako ditu, eta gu pospozik, ze, karo, nik uste hori dela bidea ez, jendeari eskura jarri, gero, bakoitzak, atera izan ondorioak, eta ikusteko 70etan, ze lan, Lorea Jainabarekin aritu naiz ni horretan, eta Loreak esaten zian, jo, ze lan egin zuen emakumenek garai hartan, zegoen, Gaur egungo baliabiderik. Orduan, ze lan egin zuen, eta ikuste duzu, jartzen duzunean, liburua, esate duzu, arraioa, haze lana egin zuten ez. Gero, egongo dira gauzatzuk, hobeto, hobeak edo txarragoak edo denalakoak. Eskura behar ditugu. Alesek esan dugu, Fran, 60 eta 70 hamarkadea izan zala oinarria gauza askotarako. Eritsi barrinekoa zara. Bai, gainera badako desberdintasuna da guk orain lanak egiten ditugularik baliabideak ditugula. Nahi dute Baleuko ekoiztetxea hor dago, Euskal Telebista hor dago, Radio Euskadi ere bai, edo argitaletxe bat, edo gauzak egiteko, hoiek behar izan zuten sortu beren obra, beren lana, eta euskarria ere bai. Uste dut hortan alde handia dela, eta zorionekoa gu, aurreratu da horretan ere Euskal Herria. Eta gero, egia da maiz, ez ditxu, Maite Iririn edo Lourdes Iriondo aipatzen ditugularik, emakume kantariak aipatzen ditugula, ez? Baina Alexek orain azan du, kantutik asko zaratago joaten ziren artistak zirela, ipuinak, literatura, ez ditxuren kasuan adibidez, umeentzako egiten zituen olako diskoak eta ikastoletan erabiltzen zen material hori, gero zenbait ekitaldi egiten zituen hemen gainera Bilbon urtarrilak 4 urtero, 70ko hamarkadaren bukaeran eta 80ko hasiera horretan, errege egunaren bezperan edo jaiegunetan, Bilbon orduan, Franco hiltzen jadanik, baina hainbertze gauzarik ere ezen euskaraz aritzeko hemen, izan Deustuko ikastolarentzat edo Bizkaian dauden beste ikastolentzat, eta hor lan handia egin zen, eta uste dut alde horretatik azpimarratu behar dela. Gainera, ez ditxu Lourdes Iriondo eta Maite Iriren bezala, hain ona zen, balio zuen gauza askotarako. Eta adibidez, Euskal Telebista sortu berrian, sintoniak ere, eta bikoizketak ere egin behar ziren, orduan marrazki bizitunak, eta hain zen ona, ahotsarekin egin zezaken edozein pertsonai, musika asmatu, musikaren gainean hitzak eman, eta orain hain da erreza ez, hartzen duzu mandua, aldatzen duzu katez, pasatzen gara plataforma batetik bestera, baina momentu batean hemen gauzak, eta gu orain enpresa horietako langileak gara, eta ematen du,
edozein gauzak berdin du. Orain, horrela da. Euskal Telebistak 40 urte ditu, 40 pasa, Radio Euskadik ere bai, eta horrela da. Ez, hori norbaitek asmatu du noizbait. Norbaitek sortu du hori. Erbestean egondako euskarriak izan dira, eta gero hemen hasi dira, eta orain hartu dute beste edadura bat, beste bide bat, baina uste dut, gaur aipatzen ditugun emakumeak aipatzen ditugularik, balio behar duela ere, pixka bat horra etortzeko. Eta ez nostalgikoak izateko, edo ez aspaldiko kontua lehen hobeto zela orain baino, ez, hori ere ez. Baina pixka bat gaurkoa baloratzeko, edo gauzak beren tokian emateko. Pixka baloratzeko, zenbait urrats egin ditugun, eta nun gauden, nor garen, zeri buruz goazen, eta... Azken batean bere ekarpenari ez dakola garrantzi handirik emon, ez da, Fran, hori esan nahi duzu. Ez nahiko, baina ematen delarik, nik uste dut hori dela alde ona, eta oso baikorra izan behar dela alde horretatik da, orain batzutan aipatzen da, memoria historikoa edo aipatzea, hori interesatuko zaio. Nik uste dut, ehunka jenderi, milaka jenderi, nola aipatzen den. Eta hor da gure erronka, guk asmatu behar dugu, nolako pelikulak, nolako erritmoa, nolako hizkuntza erabili, nola joaten garen, eta hitzaldi asko ematen dugu herrietan, eta gauza bat aipatzen duzularik, beste aipamen bat etortzen da, guk ere ezagutu genuen, guk ere irratian entzuten genuen, edo eskatzen genuen, edo jendeak ezagutu du, gero egia da urte asko pasa direla, baina merezi du nik uste dut sakontzea, eta gainera, gauza bat egiten delarik, nik dokumentala egitea gure kasuan Miraria izan zen. Mirari horrek egin du bere bidea, pasatzen da zenbait tokitan oraindik ere, baina gero, uste ez duzuna gertatzen da, eta horregatik ni oso pozik nahi zentzutea, orain Lourdes Iriondoren ipuinak argitaratuko direla berriz eta antzezlanak ere bai, zeren hori denen eskura izateak eta aipamen horrek ekartzen du gauza bat, eta beste bat, eta beste bat. Eta emakumeen kasuan adibidez, alde horretatik diot guk ere sustatzen aldugula, eta horretan ari garela eta segituko dugula, eta hori oso ona da. Eta gu harritu ginen, ze gure dokumentala adibidez, sortu zen, Baionan ez ditxuren izena eman zioten kale bati. Italdia izan zen, eta hura izan zen, pindarra nola bait, hemen badago historia bat kontatzeko eta egingo dugu. Eta pelikula estrenatu zelarik hemen, BBK-aretoan Bilbon, Feliz Linaresek oso ongi bota zuen, ikusiz ez ditxuk ze garrantzi eta ze harreman estua izan zuen Bilborekin, Baionak egin balin badu, eta, gaizki da esatea, baina nala izan zen, publikoak txalotu zuen momentu horretan. Eta handik ateratzean, Juan Maria Burto Bilboko alkateak, nik esan dion, entzun duzu alkate jauna, eira, bilbotarrek zer dioten, eta bai, hitz egin dut anaiekin, eta guk ere emango diogu kale bat, eta hitza bete zuen, eta alde horretatik, eta orain dago, ez ditxu pasealekua adibidez, Arte Ederretako museotik, Euskalduna jaure egiraino, Doña Casilda parkearen parte horretan, eta hori oso ona da, emakume bat gehiago agertzea, kasu honetan gu pozpozik, egunero ez da lortzen ere kale bat Bilbon, baina ez ditxurentzat izatea, oso gauza ederra da, familiak ere hori beti gogoan dauka. Eta hori bezala, Baionan Euskarazko Institutu berri bat sortu zuten, Seaskako ikastolek, Gaiztitxu izena eman zioten. Eta horregan nahi dut, eta horregatik nik pozten naiz ere, Lourdes Iriondo pastorala ere egingo dute Zuberoan datorren udan, eta gauza bat norbait nik orain ez ditxu aipatzen dut, baina besteak ere hor berdin, eta hori oso ona da, ze nik enaiz hasiko gaizki esaka Seaskako ikastolen aurka, baina haiek lehen institutuari Salvador izena eman zioten, eta hobekiago ezin zen asmatu, Salvador, hoberena, gainera datorren azaruan 50 urte hiltzela. Eta gero, bigarren institutua eman zuten, Pierres Larzabal, Maneser Dozaintzi, Bernat Etxepare, eta azkenen Euskaldunek ze egiten dugu. Erdaldunek egiten duten gauza bera. Beti gizonak eman, eta lehen aldiko, Seaskaren institutu bati, eman zitzaion, emakume baten izena, ez ditxu, eta geroztik beste bat sortu dute senperen, eta Katjalin Elizalde erresistentzialaria aipatzen dute, eta orain hasten dira horregatik lotua da dena, eta ekitaldi hau ere martxoak 8 inguruan egiten baita, uste dut garrantzitsua dela, batetik guk gogoratzea du, guk ikastea emakume horiek edo artista horiek zer egin zuten, eta haiek aipatzean,
haiek aipatzean, ikustea horrek ze eragina daukan, zen nik orain askotan pentsatzen dut. Baionako instituto horretan ibiltzen den 12 urteko neskatxa batek ze pentsatzen du ikusten ez ditxu. Gu ere bagara zerbait, eta guk hori, nahi gabe izan zen. Ez genuen uste pelikula egitean hori gertatuko zenik, hori oparia handia izan zen, eta egiarran, baina hori da pixka bat uste dut gaurko hitzaldiaren garrantzia ere, ez bakarrik aspaldiko kontuak, nostalgia puntu batekin aipatzea, baizik eta gogoratzea, gogoratzea, eta ikusiz, gaurko egunera, gaurko aktualidadera ekartzea, eta ikustea, zer egin dezakegun, eta beste bide bat sortzea, eta horrek... Bueno, nik izaki bat amatek, galdera amaten gure baduzue bere, erantzuteko prest dauz, Fran eta Ales. Hor, emakumeak aipatu duzu, Domekan emakumearen eguna izen zen, emakumeen eguna, eta Ales, lehen aipatu dugu Lourdes Iriondo, Xabier Leteren emaztea zala. Ez dakit horrek gerizpea egin eutzon berari, ze Xabier Lete behar bada, bera baino askoz ezagunagoa da, bere izen askoz begeiagotan entzun dugu. Ez dakit, mesedia izan zen, olako senarra izatea, esan nahi dut kantaria. Lotuko duz, gaina, frankizketan ari zela gauza bat pentsatzen egin zen ze importante den, da gustatuko litzaidakela aipatzea, eta harira dator, transmisioari lotuta. Aurrena, zuretik hasita, ni ez naiz ausartzen hainbeste esaten. Eta ez naiz gai halakorik demostratzeko. Badakit, norbaitek aipa dezake, Letek egin zion edo. Niri zaila egiten zait alako zerbait imaginatzea. Nik uste dut bien artean alde handi badago. Eta oso handia ere. Transmisioari begira. Eta da, Lourdes Iriondok 1978an kantatzeari utzi zion betiko. Orduan, 1978tik 2005ean hiltzen arte, pentsatzazu zenbat urte doa zen. Orduan, kantatu zuen 65, jendaurreko handi xamarrak egiten zituela. 65etik 78era aritu zen kantari, eman dezagun 13 urtez, badon 13, eta 78tik 2005era doaz bikoitza, denbora bikoitza. 27 urte dijoaz. Nik uste Leterekin edo Lete gabe, Mikel Laboarekin edo gabe, Maite Idirinekin edo gabe, oso zaila da obra batek bizirik eustea, gizartean presente baldin badago 13 urtez, eta gero urrengo 27 urtean, Lourdes Iriondok ez zuen berrargitaratu diskorik, ez zuen Aurta Gazte literatura libururik berrargitaratu, berak erabaki zuen, ez zela gehiago plaza publikoan agertuko gaixo zegoen baita, eta erabaki zuen. Karo, nik alde batera egin dezaket euskal gizartearen kritika nola ez diogu eutsi Lourdes Iriondoren figurari. Baina iruditzen zait, ateratzen zaidan erantzuna da niretzat oso erosoa, hau da, niretzat erosoagoa da esatea askoz. Lourdes Iriondo ez dugu gogoratzen, zeren Xabier Lete gogoratzen dugu, eta euskaldunok oso gaizki egin dugu Lourdes Iriondo ahazten. Ez da zuek kontsolatzea, baina nik uste dute ez dela hain sinplea. Oso zaila da, 27 urtean plazan egon ez den norbait gogoratzea, are gehiago, buelta emango diot. Nor gogoratzen duzu, 27 urtez plazan egon ez dena. Lourdes Iriondo baino gehiago. Hau da, norbait ezagutzen dugu artista bezala gogoratzen dugu ia 30 urtez kantari egon ez dena. Oso zaila da. Hau da, Lourdes Irondo izarro handi bat izan zen, baina gero erabat desagertu zen. Erabat. Karo, Lete gutxi asko jarraitu zuen kantari. Karo, orduan, nik egia esango izut, nik Leteri buruz egin nuen tesia, eta gero saiak erabat eta bar, eta Lourdes Iriondo apenas aipatu nuen. Eta bain, lehenko baten lagun batek izan zian, eman dugu gaur hitzaldi bat, Iriondori buruz, eta ez duk Lete aipatu ez bainaiz, Leteri buruzari, Lourdes Iriondori buruzari bainaiz, Leteri buruzari nahi zenian hitz egingo du Leteri buruz, eta besteari buruz. Zegeo elkarrekin bazkaltzen zutela eta elkarrekin ze gauza egiten zituzten, baizu hori gero ardo batekin komentatuko dugu, zer egiten zuten da ze ez zuten egiten. Baina Lourdes Iriondo, ez, 75ean Lourdes Iriondo bazegoen bezala, eta Lete ez, 1981an Lete bazegoen, eta Lourdes Iriondo ez. Gero elkarrekin egongo ziren. Baina artista bezala, ibilbidea oso desberdin zen. Eta honek eramaten hau beste gai batera, iruditzen zaidana oso interesgarria. Eta dokumentalean, instituren dokumentalean agertzen da, eta ni nauka harrapatzen naun gai bada. Eta komentatu egin nahi zuet, ari da dator da. Zeko gogoratu naiz, Frankek aipatu du nola ez lerratu zen esango dugu ideologikoki, politikoki.
Eta garai hartako kontu bat da, ez dagokio ez titxuri bakarrik, edo orokorra da, eta ez bakarrik gainera Euskal Herrikoa, Katalunian pasatzen, Aragoin pasatzen, Espainian, toki askotan pasatzen. Karo, kantagintza berria hasten da, eta kantariaiek hartu zuten nolabait herriak eta bereziki gazteriak zeukan gozea. Ez? Eta kantaldiak bihurtu ziren, bandera askoko tokiak, oihu askoko tokiak, aldarrikapen askoko tokiak. Claro, horrek alde batera, badu, gauza oso on bat, esan dezagunez, batek esaten du, kulturgintzak eragiten du gizartean. Espainiako kasua bat emango dizuet. Jose Antonio Labordeta hundiak gogoratuko duzu. Zoritxarrez gaur egun Espainia jendeak gogoratzen du kongresuan bidali zituelako PPko batzuk kaka egitera. Ongi bidali zituela, bestalde, baina horregatik baino kantari eta poeta izan zen, ez? Eta hark esaten zuen, karo, guk ematen genuen traktore baten gainean kantaldi bat, eta etortzen ziren 2000 lagun. Zenbat mugitzea egitzi zen, ez, kantagintza. Eta hemen, pentsazazue, Belodromoan, batean, 1978an Bilbon, kantaldi masibo bat, milaka lagun. Claro, hori da alderdi hona eman dezagun. Baina gero horrek ondorioa izan zuen berehala. Eta ondorioa izan zen, nire hitzetan esplikatuko dut, nolabait, sistemak bakoitza bere aldetik baldin badoa, sistema politikoa, sistema kulturala, literatur sistema, kantagintzen sistema. Hor momentu batean, sistema politikoa esan dezagun eta sistema kulturala edo artistikoa asko gerturatu ziren. Nasten joan ziren. Eta kasik elkarren gainean egotera iritsi ziren. Eta momentu batean, nik uste, kantariak itotzera iritsi ziren. Eta ez da mengoa bakarrik. Labordetaren musikari batek esaten zuen, bere esplikazioa zen, egoera inbeste joan zitzaigun eskuetatik, ezin zen akorde sotilik jo. Hasieratik oihuka hasi behartzen duen. Publikoak behar zuen, oihu egin behar duzu, ez? Venga, gaurko lema zein da, egurra behar dugu. Eta 1978an, Lourdes Iriondo kantatzeari uzten dio, bai, gaixotasun bat zeukan, bai, ahotsa egakuntza bat izan zuen, baina beste hori ere aipatu behar da. Politika eta kultura hainbeste gerturatu ziren, eta ez naiz kolore batez edo beste azari, hain naiz orokorrean, sistema artistikoa eta sistema politikoa, ze batzuetan ados zeuden. Arazoa etzen Mikel Laboa ados ote zegoen publikoak oihukatzen zuenarekin. Ze igual ados zegoen. Arazoa zen ezin zuela kantatu. Hori Antxon Balberdek esaten du. Jope, eske ni hasten nintzen kantatzen lau aseta pianoarekin, eta ez zitzaidan entzuten. Claro, gora Euskal Herria, bai oso ondo, ni ados nago, baina utzi kantatzen. Ez? Solapamendu halako bat zegoen. Eta karo, horrek ekarri zuen, eten izugarri bat, Lourdes Iriondok 78an kantatzea utzi zion, Laboak pausa bat egin zuen, Letek pausa bat egin zuen, Iriondo etzen itzuli, eta kantari jarraitu zutenek ere, nire iritziz hor, nabarmen xamarra da, olako biraketa bat dago, ez ditxuren kasuan ere nire ustez igertzen da, ze 80etako diskoak nire iritziz desberdinak dira, hor 8koena egiten duen, eta pixkat desberdinak dira, kantariek pertsonalki kolpe handia hartu zuten, ze bapatean, izar bat zara, oso denbora gutxian izar bihurtu ziren, 13 urte baino gutxiagon, 75ean aizarnan agertzen naiz, gitarra batekin kantari eta daudean 4 gazte, eta 72an Belodromoa betetzen dut. Orduan, pentsa, hori da arrakasta karagarria. 10 urtean pasatzen dira. Inorrez izatetik, Euskal Herri mailan ikono izatera. Eta hurrengo 10 urtean, hartzen dute, Jose Angel Irigaray behin esan zidan bezala, gure belaunaldiak sekulako hostia hartu zian. Esan egirik, gu pasa ginen. Ezerrez izatetik izar izatera, eta 80ko hamarkadan, takateko izugarria zera. Estitxuren kasuan ikusten da, eta Maite Dirinek berak ere, protesta kantu egiten zuen, eta 80ko hamarkadan, kantu lirikoa egiten hasi zen. Nik esaten dut, nolabait, beste bide bat bilatu behar izan zuten kantariek, ze errealitatea hainbeste aldatu zen, talka horren ondoren, politikaren eta kulturaren talka horren ondoren, hainbeste aldatu zen errealitatea, moldatu egin behar izan zuten. Lourdes Iriondo etzen moldatu, zuzenean etzen itzuli. Lete hasi zen kantu intimista egiten. Maite Dirin hasi zen musika, azkar da gaizki esateko, musika klasikoa kantatzen. Ez ditxuk ere, Frankeko bat esplikatu dezake, baina beste bide bat jorratu zuen, eta berak ere aitortu zuen, eta bere ingurukoak esate dute ez, ze kolpe suposatu zuen horrek. Nik uste gutxi hitz egin da, gai hortaz, eta isilduko naiz honekin, baina uste dut hitz egin
egin behar den gai horietako bat da, trantsizio deitzen den horrek, modan dago ez da bai da, hor uste dizuet, ardorako. Baina trantsizio deitzen den horrek zer nolako takatekoa suposatu zion belaunaldi horretako hainbat izarri. Lourdes Iriondo etzen itzuli plazara. Fran, ados, berak esan dakoaz? Bai, edozen kasutan beti gertatzen da ere, nola erran, karrera artistiko batean, egiten baduzu beti disko bera edo estilo bera, arriskua duzu, beti gauza bera egiten duzu. Eta hasten zarelarik beste gauza bat egiten, oso desberdina egin duzu. Orduan, beti hori neke da. Gero, egia da, Stitchuren obran adibidez, eta aipatu duzu pixka bat, Alex, ez dago batasunik. Ez dago, bai, pixka denetik dago, eta bere bidea benetan hasi zen azken diskoarekin. Eta hori izan zen, uste dut, Lourdes eta Stitchu elgarrekin aritu, baina bai, bide paralelo horretan, gauza amankomun asko daukate, eta zoritxarrez gaixotasuna bera, zeren Oso gazte hil ziren biak. Bai, eta Stitchuren kasuan adibidez, Lourdes bezala, lehenago utzi behar izan zion kantatzeari, eta gero itzuli zen disko honekin, eta kantaldi batekin, zenbait urtez egon zen taulen gainean egon gabe, eta aipatu duzun bezala, 27 urte Lourdesen kasuan, 6-7 urte Stitchuren kasuan, eta askotan niri jendeak aipatzen dit, duela 25 urte hil zen, orain 33 urte, baina 33 bainon gehiago dire, 33 gehi 6 urte azaldu gabe, ja 40 urte tauletan azaldu gabe, taulen gainean azaldu gabe, eta gero, bai, egoerak ere, ez diela gundu. Gero, pelikulan azaltzen da pixka bat, izan zela ere gazteriaren aldetik, edo gogoan, edo aldaketa goze garri hori, rock radikala deitzen dena, bere sarearekin ere, gaztetxeak, jai batzordeak herrietan, eta orduan momentu horretan folk kantari horiek gelditu ziren pixka bat, bakarlarien buma askoz geroago etorri zen. Eta Stitchuren kasuan adibidez gertatzen da, aipatzen da, nola posible da, Euskal Herri Jeltzalearen gandik hain hurbil egon balin bazen, zergatik gero momentu batean agintera iristen delarik, eta zergatik ez da gertatu hori, baina kultura sailak urte asko eman zuen Euskal Irrati Telebista sortzen, eta momentu batean hori Jon Baguesek Eresbil musika zentroko zuzendari ohiak aipatzen du oso ongi, momentu batean lehentasuna beste bat izan zela, hau da, erakunde berriak sortzea, egituratzea, gauza asko zegoen egiteko, eta kantariak momentu batean hor gelditu ziren. Hau da, gehiago segitu dutenek, behar bada noizbait izan zuten aukera itzultzeko. Stitchuren kasuan, justu urte horietan eta egoerarengatik, ezen gertatu, eta bakarlarien boom delako hori, askoz geroago izan zen, eta beranduegi Stitchuren kasuan. Alex, zelan definituko zenko zeuk Lourdes Iriondoren musika? Hor, aipatu duzu reivindikatiboa izan zala. Nik oso azkarra esango nuke, oraingoan benetan azkarra izango naiz. Denbora gutxi aritu zen kantari, lehenbiziko diskoa 78an, disko laburra, azken diskoa kantu berriekin 74an. Bai, ez naiz konfunditu, 6 urte doaz. Oso denbora gutxi da. Eta kantari 75etik 78ra, bale, 12-13 urte. Eta hala ere, nik esango nuke, hainbat ñabardura sumatzen direla. Hasieran garbi esan behar da, iruditzen zait argi dagoela, 74-75ean kantari hasten denean, Lourdes Iriondo kantari gogorarazten du asko garai hartan, Frantzian Zugir deitzen zen ura, monja kantari bat gitarrarekin, berri ona zabaltzen zuena. Gogoratzen du hasierako Joan Baez, 50ko hamarkadaren amaierako Joan Baez. Joan Baezi deitzen zioten gaztelaniaz, la Madonna deskaltza esango dut, Madonna oinutxa, pentsazazue. Orduan, halako punto hippia zeukaten, baina oso kristaua. Baina ez dakit, eta oso kristaua. Lourdes Iriondoren lehendabiziko abestiak dira meza kantu
erabatekoak, aurrenengo hasierakoak. Baina, karo, esan du lehen, oso goiz da oraindik, 60ko hamarkadaren erdian gaude oraindik. Berehala aldatzen da, eta etortzen da eragin bat oso fuertea, eta da protesta kantuarena. Karo, hor ez dugu aipatu, eta merezi zuen aipatzea Julen Lekuona, ari da, apaiz bat kantari, baina apaiz kantaria esaten duena eliz bat pobrea. Karo, elizari ez zitzaion asko gustatu. Apaiza hori kantatzen, ez? Orduan, Lourdes Iriondok oso ongi bat egiten du horrekin ideologikoki, hau da, bai fedea bai, elizatik bai, baina 60ko hamarkadako Vatikanoko kontzilioaren hildoan, hau da ez eliza, nola esango nuke, ordua da, eta esan daiteke, ez munilarena, gehiago arantzazukoa, vale, hola, matiza egin da, jazta, oso azkar. Orduan, badago kutsu erlijiosoa, gero protesta kantua iristen da, eta nire iritziz puntu interesgarriena dauka 60ko hamarkadan ez toka 13 bueltan dabilenean, 62, 63, 64, 65, 66 buelta horretan, iruditzen zait estetikoki hor dauzkala pieza lortuenak. Hala ere, gogoan baldin badukazue adibidez, hala ere gelditu egingo naiz, eta bar. Iruditzen zait hor lortzen duela estetikoki, benetan kanta oso eder eta punto oso lortua. Estetikoki, ez toka 13 inguruan, karo, kezka hori zegoen, zuen pentsa, kantariak, Lete, Lertxundi, baina poetak ere bai, Hartze, adibidez, estetikoki izugarri aurreratua zena garai hartan, lasai izan dezaket hemen eta Europa mailan, oso aurreratu estetikoki, abanguardista zena, orduan, garai horretan egiten dituen piezak interesgarriak dira. Zer da pena, 74an egiten du disko hori, egiten dute, horri biltzen dira taldean, talde ohikoa da, Pantxoa eta Peio eta Antxon, Balberde, Lete eta Iriondo, hori da talde tipikoa, 74, 75, 76 buelta hortan, egin zuten parodia bat ere, Espainiako gorteena, oso katxondoa, berreskuratzen duten, hor zehar dago, gortetako parodia, pentsazazue, horra gertzen dira garaiko personajeak eta hauek, parodiatzen garaiko politikariak, traka. Pena da hori, gaixotzea eta 78an, ibilbide hori horraino iristea, gero instituzionalizazioa etorri zen, eta bar, eta horraino ez. Orduan, nik hainbat eragin ikuste ditut. Hildo estetikoki berritzaile interesgarri hori, zoritxarrez gehiago loratu etzena, baina oso garaikoak diren beste horiek ere bai. Protesta kantuarena, hori askotan simpleagoa edo izaten da, protesta kantu batzuk, hori badakizu, protesta kantu batzuk nahiko gerora ere jarraitu zuten nahiko kantu simpleak egin zituzten. Eta gero hasieran, kutsu erlijiosoa ere, hori esan behar da. Fran, eta zuk ez ditxurena, zelan definituko zen? Zailagoa da. Nik uste dut, ez dakit, folk horretan kokatuko nuke, baina gero oso zaila da, zeren denetik, haintzen ona, denetarako balio zuen, eta gero gertatzen da, adibidez, hasi zelarik kantatzen orain, datorren astean korrika hasiko da atarratzen, eta atarratzen kantatu zuen behin ez ditxuk Euskaldun Gazteriaren batzarrean, ez? Eta han kantatu zuen, Haurtxoa zehazkan eta Labamba. Eta jendeak gelditu zen, baina hau nor da. Eta baina gazteriak hori da behar zuena orduan, eta orain ere, Haurtxoa zehazkarekin, lokartuko ginateke orain, eta ardo batekin segitzea, Alexek aipatu duen bezala, baina Labamba. Eta orduan, neska gazte bat, bakarlaria, gitarra espainolarekin, gona batekin hola kantatzen, eta Kristoren gainera ez ditzu oso arraroa zen zentzu batean, ze aingeru baten moduan kantatzen zuen, eta gero Kristoren txisteak botatzen zituen bien artean, orduan jendeak gelditzen zen, hau nor da, ze gainera euskaraz egiten zen, orduan jendeak gelditzen zen, hola azoketan, ferietan ere agertzen zen, eta orduan, pentsatzen zuten, hau ez dakit nongoa izango den, eta gero bakizakiten, bestaldekoa, bizkaitarra, baina beskoitzeko euskaraz ere egiten zuen, orduan jendea, pixka bat, harritua egoten zen. Gero egia da, oso karaktera handiko emakumea ere izan zela, eta hori aipatu zigun Jose Mari Iriondo kazetariak, hemen Bilbon behin gala batean kontatu zion, aholkatu zion, egokitzapen bat egiteko, intzazu, eta ez, Jose Mari, ni naiz ni, akitxo. Eta orduan, gauzak aurreratzeko ere karrera batean, ez da beti erresa izaten, eta gero, nik uste dut denetarako balio zuela, eta hortaz asko hitz egin zigun ere, eta pelikulan ez da azaltzen, baina badaukat miarritzen lagun bat, Leila, mistunez izan dakoa, 1957an, mistunez, dauka urte asko, eta han bizi da, eta arek eraman zuen ez ditxu Parisera, kabaretetan eta kantatzeko. Zeren ez ditxuk
bai hemen, Euskal Herri osoan, hizkuntz desberdinetan, Ameriketan ere bai, Venezuelako telebistak kontratatu zuen galak egiteko, denetarako balio zuen. Eta Leilak eraman zuen Parisera. Eta Parisen egin zituen bizpahiru urte, kontua da, han ere, momentu batean, eta euskaraz kantatzen zuen, Parisen ere. Baina kontua da, bueno, hori zaila da, ze guk ere nahiko lan izaten dugu gure ofizioan eta pentsa artista batentza behar duzu hildo batean edo molde batean sartu momentu batean, eta Leilak beti esaten dit, nik ez ditxurekin posible izango nuen eginaraztea karrera bat Nana Muskurik izan zuena. Zakit, Nana Muskuri, oraindik bizi da, eta egin zuen mundu mailako, hori egiteko doai guztiak bazituen, eta arek eraman zituen artista asko, Frantziako telebistara ere bai, eta momentu berean hemen zensuratua, Euskal Herrian eta Espainian ere bai, zenbait gauza egin zituelarik, baina gero doaiak bazituen egiteko gehiago, baina edo ezen sartu, edo sartu zelarik horietan gaizki pasatzen, gero enpresario bat izan zuen azkenean, pixka bat sustatzeko, ez baita aski artista izatea, gero behar duzu ere bide bat, eta orduan ere bazen gauza edo euskarri edo irizpide asko egiteko, edo nola grabatu hemen, edo Madrilen, edo Kolumbiarekin, edo olako etxe horiekin, baina hori ere berandu iritsi zitzaion, gaizki, eta gero gaixotu, eta hil egin zen. Eta orduan, hor da, pixka bat, nahi eta ezinean bezala, eta doai guziak eta gehiago zarbait egiteko, baina ezinezkoa izan zen. Bueno, hainbetek eusea ikasi dugu gaur, Fran eta Aleseri esker, Lourdes Iriondo, eta Estitxuren inguruan. Ez dakit bata batek galdera bat bota gure baduzu edo, ez? Bai, Iñakik. Hemen dugu biru galdera, eta ustote, bizontzat edo zeuk aukeratu. Lehenengoa dino, Bilbon bazela txinpartak antzerkitaldia, 1950 urte ingurukua, hor parte hartu zuten Robles Arangiztarrek? Bai, hori Irkusek komentatu zigun, bai, Irkusek Estitxuren nahi batek kontatu zigun, bai, Euskaltzaindiaren lokal zaharretan eta hor bazirela ekimenak eta antzerkia egiteko euskaraz eta bai. Barkatu, baina hartu mikrofonoa ze bestela ez da izultzaileek ez dauen zuten. Egon bizkatu, entxekarriko iso. Orain zailena dator, hitz egitea erresa da, baina orain galderak, ja, sekulan ez dakigu zer datorren, orain. Hori da. Ni Bilbokoa gara, eta gu beti jakin izan dugu txinparta alde hori egon zela Bilbon, ez dakit ondo ze urtetan, eta Robles Arangiztarrak eta dana familia hori guztia izan zan gure aita amaren etxekoa danak eta bar, eta hor soroak bi anai horiek ez dakit nortzuk izango ziren zeuden hor, eta txinparta hori sortu zan gerra ostean. Eta deko gure etxean, Koliseo Albian uste dut izan zala, irudi bat, antzerki bat izan zala, simbolikoa, talikoa. Eta hor agertzen gara, izan zan urteak, gu, ume asko, eta 1956 eta 56an uste dugu dala. Eta agertzen da, ama euskera edo alako irudi bat, eta bueno, argazki bada bakarrik, ez? Ez dakit, nik hori gogoratzen dut gu gaudean, azkenengo momentuan obra horren ostean, lurrean izarrita eta bar, eta bueno, igerten dugu nortzu garen umeaiek. Horrek ziren txinpartetarrak, txinparta taldeak. Eta hor egon ziren bi anai Robles Arangizoiek. Eta hori urte horietan, ez dakit noiz arte izan zan, baina bai, Euskaltzaindiaren bestean egin ziren obra horiek
Bueno, nahi buzu horren genien, bai, neki berba. Desoinkari buruz badaukozuz liburuak eta bada informazioa. Eta horren barri nahi buzu jakin, etorri egunen baten gure artxibora eta erakutziko izu. Barkatu, baina ein mikrofonora berba, ze ostantzian ez dago entzuten. Eta azkena, bizontza da. Gaurko gaztei azaldu beharko genieke nor izan zen ez ditu, nortzuk izan ziren ez ditu eta Lurdez. Zergaitik izango zendukien merezi dutela berriro entzutea? Lehengoaren aritik esango nuke, anekdota, nik noizbait eskola batean tokatu zitzaidan leteri buruz hitz egitea, eta beti gogoratuko dut, galdetu nien, haiek 10-11 urteko neskato mutikoak ziren, eta esan nien, bueno, zuek orain kantu bat egin nahiko bazenut, ez? Frankek aipatu du lehen. Kantu bat egin nahiko bazenut, zer egingo zenukete? Mobilakin, mobila hartu eta kantatu, dale, oso ondo. Ez da, aplikazioren bat egongo da, musika berak egingo du, esango diozu, ez dakit, egin kantu bat ez dakit nola, eta lagunduko izu egiten da zu gainetik kantatu, ez? Bueno, Lurdez Iriondok ikasi behar zuen gitarra jotzen, bilatu behar zuen irakaslea, lortu behar zuen gitarra, nonbaitetik atera behar zuen gitarra bat, Letek esaten zuen bezala ez zeukan, osabarik abanan eta ez zegoen pianorik etxean, orduan aurkitu gitarra bat, ikasi gitarra irakatzeko zizun bat, egin kanturen bat, edo kantuak egiten irakatziko zizun norbait, kantua egindakoan bilatu norbait eramango zintuena Madrilera edo Bartzelonara, noski ez kantatu gauza arrarorik, gauza ongi ateratzea nahi baldin bauzu, eta emakumezko baldin bazara noski aitari baimena eskatu, ez pentsa joango zarenik, emakume libre bezala 70ko hamarkadan Madrilera disko bat grabatzera, jajai. Gauza ez da hola, orduan eskatu baimena aitari edo senarrari Madrilera joateko, joan diskoa grabatzera Auskalo Nora, grabatu, atera diskoa, eta gero zabaldu baldin eta zentsurak ez badu estitxuren kantua bezala mozten. Karo, ematen du odisea bat, eta nik uste dela odisea bat. Baina hori egin ez balute, gaur ezkenuk eukiko, kasik, ezer, niretzat aitzindaritza, hoize da, haiek egin zutenaren gainean, eraiki zen gero, etorri zen, eta Marizun Landak esaten du bezala, nire aurretik zegoen Lurdez Iriondo, idazten, musika gintzan ere berdin. Orduan, entzun, iruditzen zait, berbizitatu behar ditugula, eta berri irakurri, eta berriz entzun, guk uste ez badugu ere, haiek egin zutenaren gainean eraiki delako gero etorri den kultura, literatura, kantagintza, tabar. Uste ez dugunean ere. Nik batetik gomendioa emango nuke kasu egiteko beren obrari eta beren errepertorioari, ze orain zerbait egiten duzularik, lantzen duzularik musika, iturri desberdinetatik hartzen duzu, begiratzen duzu zer egiten den hemen, zer egiten duen Peio Erreparazek, zer egiten duten Bartzelonan, edo Madrilen, edo munduan barrena, eta hori guztia ona da, baina bateragarria da ikustearekin, gure herrian zer egin zuten aitzindari handi horiek. Gero galdera ulertzen dut, baina beti badugu joera ere zatitzeko, hau da, jende nagusia, jende gaztea, erdikoa, gu ez dakit gehiago nun garen, gazteak, aspaldiko gazteak, edo hori, baina nik zenbait gazte ezagutzen ditut oso lotuak direnak ez ditxuren musikari, adibidez Baionako musika eskolan, beroketak egiten dituztelarik eta orkestrak eta orduan nik galdetu nien, gainera gure pelikulan azaltzen da biolin batekin Marina Beretxe, eta galdetu nion, zuk ezagutzen duzu ez ditxu, eta bai, gure entrenamenduak eta arekin egiten ditugu, eta orduan jende gaztea ere Euskal Herrian ari da zenbait kanturekin, eta orain aipamen horiek Alexek atarea duen liburuarekin, Zuberoan emango duten pastoralarekin, eta etorriko da, edo oraingo bertso bat egitea zergatik ez, hori ere egin liteke, eta zergatik ez, udako kanta izango da. Pentsatzen Megamix bat egitearen, edo zergatik ez, nahi dut hartuko dugu nahi dugun tokitik, eta gero... Ez gauza bakarra. Aste honetan, egunkarian ikusi baitut, aste honetan edo aurrekoan, berrian etorri zen, Sara Zozaiari elkarrizketa egin zioten, eta galdetzen zioten, ez
dakit, bakizuek galdera tipiko nola egiten den, Dylan edo Cohen eman dezagun, edo galdera zen Lertxundi edo Laboa, eta erantzuna zen Lourdes Iriondo. Gaztea da, Sara Zuzaia, esan nahi du. Esan, bitu, orduan, hor dago. Bai. Eta gero, nik uste dut gauza dela beti, gainera, nola formulatzen diren gauzak. Hau da, egin dezakegu hitzaldi aspergarria, egin dezakegu dinamikoagoa, egin liteke kontzertu oso luze aspergarria, baina adibidez, kantatuz proiektua ere badago Aldude Ibarrean Baxenafarroan, eta urtetan hartu dituzte repertorioak Oskorri kantatuz, Benito kantatuz, Lete kantatuz, eta egun batez hartu ziren, sekulan ez dugu egin emakume bat kantatuz, eta orduan gure pelikula zela eta Robles Arangiztarrek egin zituzten kantaldiak zirela eta pentsatu zuten ez ditxu kantatuz egingo dugu, hartuz Ipar Euskal Herriko kantari hoberenak, oso gazteak, gu baino askoz gazteagoak, eta hoiek aritu ziren, repertorioa lantzen, orduan gauzak nola egiten diren, eta pena, COVID-a izan baizen eta etxialdia, ze normalean ekitaldi horiek egiten dire bizpairu aldiz Ipar Euskal Herrian, eta gero Donostian edo Bilbon ematen dire, baina etxialdiaren gatik ezin izan zen egin, eta pena, ze polako kantaldi bat, nik oso ongi ikusiko nuen, Euskalduna Jauregian, eta beren ideia hori izan zen, baina COVID-aren gatik ezin izan zen egin, eta gero, uste dut guk gehiago behar dugula sustatu, ze ikusten dugu erdal herrietan nola ari diren, deneri ezaio interesatuko, baina ze gai interesatzen zaio deneri, eta nik entzutea, bena zuen publikoak ze adindu, markatu orain jendea, 100 urte arte bizitzen da, orduan 60 urtekin oraindik badugu aukera aipatzeko, eta gazteei interesatzen bazaie ondotik edo jakitea ere, eta hau aspaldiko kontuak direla, baina askoz lehenagokoak ere aipatzen ditugu, aipatu behar ere, hau ez da ere aurre historioa, ez goaz, hain urruti, Euskal Herriaren historian oso hurbileko historia da, eta uste dut, erdal herriek egiten dutena, eta bereziki, ni iparraldetik nator, eta Frantziako estatuan hori oso ongi lantzen dute. Hau da, duela oso gutxi, Brigitte Bardot aktorea hiltzelarik, Kristoren aipamenak egin ziren, baina programazio guziak, irratietan, telebistan, dena gelditzen da, albistegi bereziak, saio bereziak, pelikulak hartzen dira, eta ez da pentsatzen, eta ogoratzen da norbait, tartean eskuin muturreko sustatzailea handiena izan zena, baina, aktore moduan edo, bere balioa izan zuena, nik uste dut Lourdes Iriondok eta ez ditxuk balio askoz handiagoa izan zutela, baina zentzu guztietan gainera, eta gu ibiltzen garela hemen, aipatuko duz, behar bada ez zaio gustatuko, ez dakitzer ikusiko, edo laburzki, edo hola, eta nik uste dut badela garaia guk ere, pixka bat gure agenda propioa sortzeko, eta kulturan ere bai, sortzailean, eta gainera olako pertsonaiak aurrean emanez, hainbeste alde duten aintzindariak dire, baina ez bakarrik musikagintzan, baizik eta arlo askotan, eta nik uste dut alde horretan behintzat behar dugula hartu eredu gisa, erdal herriek egiten dutena, eta ea Euskal Herrian ere lortzen dugun. Bai, Holandan. Seitzeko, bai. Ederto. Amaitu behar dugu, zeia luzatu gara denboraz, egon gintezke hemen beste ordu bete edo ordu terdi, baina ez da komeni aspertzea. Eskerrik asko, Libe, eskerrik asko Ales, eskerrik asko Frank, eta eskerrik asko guzti hori. Aipatu da hemen, gogoratu, ohoretu, gaurko egunera ekarri, transmisioa, hori guzti horretarako apurtxu bat besterik ezpada, balio izan badu gaurko arratsalde honetan hemen esan didanak, gupozarren, eta baino, eskerrik asko, eta orain jarraituko dugu, baina petit komite, izaten dena hor txakolin bana hartuz, eta, bestera batera. Eskerrik asko.